udaletxeari bere instalazioak izteko, batez kulturetxe hau, gaurko prentzaurrekoa egiteko. Berriro bitzen gara berton, orain dela urte bi bezala, Open Day 25 antolatzeko, bai Maider Lointepika Aztenekin batera. Eta azken baten, kirol inklusiboa eta aniztasun funtzionala sustatzeko jardunaldi bat izango. Gure konpromisioa argi dago, gizarte bidezkoagoa eta inklusioa bat eraikitzea, eta kasu honetan, kirolaren bidez. Ekitaldi honek ez du soilik kirol jarduera bat eskaintzen. Helburua da pertsona guztiek, gaitasun edo zein izan da ere, kirolak bizitzeko aukera izatea. Aniztasun funtzionala duten pertsonen ikusgarritasun handitu nahi dugu, eta horretarako balioak partekatu nahi ditugu, elkartasuna, errespetua, berdintasuna. Ekitaldia ez da izango egun bateko kontue, eskualdeko ikastetxeekin elkarlanean azkenengoan modun, baloiaren magia ere partekatu dugu pasadan astean, gero miren horrek esan dugu etxuet zer ditzi jaso izan dugun, eta bertan gure fenomenoak taldeko kideek, haur eta gaztetxoekin inklusioaren garrantzia zernartzeko eta esperientzia partekatzeko aukera izan du. Gizarte inklusiboa danon artean eraikitzen da, eta ekitaldi hau aukera bat da horretarako. Elkar ezagutzeko, ikasteko eta elkarrekin gozatzeko. Gure enpresea, Maiderrek kasu honetan, konpromiso hartzen du inklusioa ez dadin salbuespen bat izen, baizik eta eguneroko praktika bat. Eta horretarako, gero azalduko gai bide horre, baina partida bukatzen direnean, betiko modun elkararteko baskari bet, danoke bertan partekatzeko gure esperientziak, eta gero hartzaldia gaitzeko, gurekin dengo da, betiko modun saio. Denotain eskerrik asko ekimen hau posible egin duzuen guztuei, batez ere kirolariak, irakasleak, voluntarioak, laguntzaileak, eta batez ere beba izan Fidel ikasteatxeari, itxikaitzu eben instalazioak, ekitaldi hau aurrera eramateko. Eta noski, dano konbidatute igando honetarako, parte hartzeko ekitaldi honetan, bai aktiboki, ero bestela, ikusle moduan. Elkarrekin kirola guztionetan izan dadin lan egin dugu. Eta beste barik, Miguel horrei egongo dut izan. Eskerrik asko, hemen izateagatik, eta bebai eskerrak emon Loitegerrak, bai Maiderreri eta Azteneriz, hau da lana, elkarlanea, eta iroroak goaz, ostabere, dizino berri honekin. Eta, berak komenta dauen moduen, Koldok, gurentzak bai esan fenomeno talde aukitea, gure hori estruktura guztian, frontera estrukturan oso aberazgarria da. Ardura asko bai du, eta horretaz ipintzen dut hemen gainean entrenatzailek eta kolaboratzailea dugunak. Benetan da ardura asko, ez bakarrik beran kirol ibilbidean izateko, baizik eta pertsonalki bebai, eta hor dauz familia bebai. Honek diniozkoen moduen oso pozik dabiz euren senide eta alabentzako bebai oso aberazgarria da, bere bizitasun apurtzu bet betetuteko. Hor sartzen da, berak komenta dauen moduan, kirola da azken batean elkarlana, pertsonalki belana, disiplina, rutinak, eta benetan horrek errestatu egiten dau bizi personala aurrera egiten. Honetaz bai esan, ekitaldi hau da agotza emateko aniztasun funtzionala dekoien pertsonari, eta bebai kasu honetan eskatu bebai instituzio eta enpresa pribatoi bebai laguntza eskintzeko, benetan rekurtsoak behar dira, batez be agotza emateko. Eta gero, Koldok esan dauen moduen, ekitaldi honetan atal desberdina dauz, bat izan da pasadan barikoan, fenomeno taldeko etzun dira ikastetxe desberdinetara, gure komarkako ikastetxera, eta bebai eurek eskatuten dabe fenomeno taldekoek bertara urbiltzeko. Oso pozik, ni parte izan naiz, oso honore handia izan da nirentzat, eta han sortu dira elkar harremanak, batzuk esan duzkuie, posible da partidoren zuekar jogatie, eta bebai honek okin dabe aukera, beran agotza ipintzeko, esplikatzeko zer dan kirolan izatea, eta zelan personalki, lehen esan dute moduen, aberazgarria dana. Eta, benetan esan da errepetiteko ekintza bat, beti egiten dugu, eta horretan ibiliko gara. Hori dale lango batala, Koldok esan dauen moduen, domekan deko bigarren hori, jaialdi hori, eta hor, benetan sortuten dira elkar harremanak,
Bizkaiko taldeak jolastuteko edo partidok eukiteko, Kantabria tipe bai datoz gonbidatuta, eta nik uste edo koldo asmoa dala zabaltzea. Gero eta inguru handiago gonbidatzea. Eta gero, jatekoa, pentsale tonteri betala, bai horbe bai sortzen dira elkar harremanak, eta hor izango dira laguntzaile, zenideak eta horrek kilorariak. Eta, klaro, amaitzeko zein hobe, zai horrekin dantzak eta musika horrea inguruan izatea. Eta esan dute moduan, gure partetik honore bata Maierregaz eta Aztenegaz jarraitutie bideo honetan, eta hori, esan dute moduen, bai instituzioek eta enpresa pribatuei mesedez, hemen zereko gure Maier, gure kolaboratzailea da, Loitegi Gernikako talde honeri emoteko hori ibili hori errestasuna, eta horrela goaz. Da nire partetik esan behar dutena. Eta ez du barik, igande honetan, goitzeko 10:00-tatik, eguerdiko 12:00-tara 12:00 arte, egongo dira Saskibeleko partiduak eta beste ekitaldi batzuk. Animatu eta etorri, San Fidelen.